Aurten egia esan bastante, ondo. Beste urtetan bai, baina beste urtetan galdetu izkigute igual, noiz emango digute baltsa. Edo noiz emango digute bazkaria. Ez, normalean jendeak badak izan dago, jendeak ere askotan hartu du parte. Bat ematen, zaborretan ikusi ditun diamakak. Esan un joen, perfecto. Porque egurrekin laiten ez zuinean, hiltzek ez zuinean abilik, orduan arrazak egote dira. Eta baltxak amakek duzik esatzen duen, etatzeko eta lortzak horrexa dakau, eta bueno, horaxe. That's